Gazteko elkarrizketiaz, gaitu honen bizu, nostasi zinin edo nostizabizen. Amen. A ber, guk txiki-txikitxeti zautzeu hau ermitxi hau, eta hemen urran hasitxeku gaz, da gure amak hemen goxe arduri euken, da ni pentseto beran ama peuko bala, eta gauri hau xerakutzi oskue. Hau garbitxu, hau zein du, da gaur borondat ez eitxu dana, da oin baukauz gauke lau aiztok izan gazeitzen izeune, baina oin baukauz laguntu eskuen ape. Genaran alabak, Antoneneko, harak euren abalitzak elantxe laguntu eskue eta gauke dana manteni diteu. Zerrekarri biba da, ez dauko obretan, ez garbitxasune, ez mantelik, ez loraik, ez izer. Gaur borondatez. Nametxas itxeko garidiko. Horuna, amanik izan bai. Baina ni pentsu dut dago, ama bina horretik egon guzala. Osea, amak hauxe erakutzi eskun, benga, nagoaz atxikutzi garbitza, benga, kanpu garbitza. Eta hauxe segidu. Non zototuz ameko kanpaiek? Hemen guk? En general oin Santa Cruz bezperan. Santa Cruz bezperan, iluntzin, bolandera botatitxu eze, eta kanpaie jo, eta gero bertan Santa Cruz zeunin. Oin duten da, domeka baten, horbeko jaisek ipinitxe bedonen ingurukuk. Zer guztien da hori? Setiembri, euskera zela ez da, irailan amalauen. Beti. Bai, beti. Da, hemen bueltako jentik, hori jaixoi dauke oso posik hartute eta ondo ospatut, pero itxea itxik horrek jaixope fundeu zinor behien, da posik danok duteaz. Eta, era, ezberdinetako kapaik bototuz edo deizek zematei bototuz? Ez dut lertu. Zema kanpa? Jotajo, hortxe. Era batek. Bai. Taki hau, horrez erataku itxuriz dauko beste sonidaik ero, eta beti jotajo, itxau, eta geixak itxia. Ezen mesian erdixen, gauz pagaz, edo zen gerteten da, eta joten da, eta edarto. Lehenetzen ditu dei, errazen jo, bai, bizarro, bai. Lehen eote zine, bai, irue, honek gildekuena nahi zuzan, errezaixu bai, beratzi hurrena beti. Ezke laro eta zazpi da zerak, laro eta zazpi kofradan. Da beti egoten da urtin iru lau errezaixo, lehen itxezan sortzi hurrena. Ordu jotezan kanpaia sartu eran. Da gero irure bajatu zen. Da oin oixe oitxuri kanpaia nahi hortxe iru hurren indai junte dauko gori hartu ero. Ez da izen paseten da, baina irubiat, bai. Bai, ordu erdi aurretik, bai. Iru edei, zetezin kanpaiaz, bai. Zortziretan bazan, zazpitxerxea, gero zortzire laurin itxia eta gero zortziretan. Da maitxu eran. Digaz? Da iru ez, bai, maitxu iru denkadaz, bai. Ezan duzu, laro eta zematzari? Zazpi. Etxero, zeuzetan? Bai, kofradan, bai. Bai. Bertoko mantenimenduaz eta... Bai, hangoetxe diruaz, bai, hunden urteetan ez da gazteik egoten, da kobrete hau, ez atot askotan, ez da merezi kobreta iz, kartilan da dirute, baina esaten da beurek kofradaku 6 euro izaten da. Esaten da beurek ez laga. Lagaz, igual no zozer bidanako, baina ostontzin, lehen obri izanin, falta zana bako txai kobrau, eta danak bordain duen oso posik, horreta izi manteniten da. Eta horrean, arduradun bat ez da, hori... Arduraduna urtin bat. Urtin bat. Zeran ez da hori zelan esateko, kofradako, bai. Urtin batek eruten da, batzen dana urtin limosni batzen da, gero kofradaku, eta gero eoten dize donatibupe bai, bazatotzue. Lehena kandelak ipintxezi, baina oin kandela barik zaten da biztu argixe. Kandeli pentsa zikindu, lorrindu, euren eguk ez dut zer kobretan, euren borondati botatzen da limosna, da urteko
limosni bastante batzen da, urteku, bastante asko batzen da, eta hortxe. Eta zer ermitxe egite, historiza bat edo limosnikak izan edo? Eske... Idei, bez guk gauzarra zautuen dune, oingo aldin, delen esaten onari namen kuadruk, eta apurtu ingo zinzitzaz janda, eta balenakuk obri itxebenak, igual benga honez zarra da gota. Baina hoitxe da, lau bat o bost bat urte torrezen hoixe, Espaini, urte izidomeka bost baten bibi erretorriaten, da honetxen gora bera. Neitzazela erretratu gara, eta honetxite, Jesu Kriston figuriataten da bizelata. Mazaban berak gero eta benin, liburu beta eta ben, pentsetut kanpo santun dauen Jesu Kristoi bat hautzela. Jesu berak esan da hori, kanpo santun da kapilan beste bat, Jesu Kristo bat. Berritxun ez da izema dauzan. Danek, eta bueno, eurek esaben hoxe. Hauxe, Valladolid zen lehengoku, eta bigarren hauxe zala. Jesu Kristo egiten arpeikeran, ero itxuran hartzotzen. Eta bel liburu bet, eta itxesan torri zen Valentzia ordun urtin, eta itxesan toi regalotzen ase liburu. Eta bi aldu ben berritxuko ordun parroko hauen Zakarias edauke berak. Hoxe liburu hoi, pintzen dago netxen historixi. Neupe irakurri naban, baina ordun etorri barriz esan da Zakarias egzatzen kotzu, ja bueno. Horre hongo da. Baina, estontzin guk gauzarra zautuen du noingo aldin, ermitxa zartxuek, honek kristelok eta honek burdinok eta honek hortzen Isabelen... Hori guzitxe erreformin egin dutela, ezagun da erreformin barretzen dutela? Danona, kofradako guztixena da hainde, guk gauretzat... Bai. Haue, zengo dizibala, 10 bat urtero. Eta gero teilatu izen arrezko, teilatu duke barri-barrixia eta baina, zahen duen. Ostot horrek kristelok eta horrek, burdinok eta horrek. Hau lanpari edo edano Benito eta Dionision donati guzit dano. Burdina betikuk, ez da bai. Barriztute ongo diz, hori Benito horre dano Benito keindeko burdinak, kanpun dauen aldabi, egunin, areke titik utzotza, berak eindek ude eta bauke beran, Bai. Errementarixea albunen Bai, bentagi okien duen. Errementarixea albunen okitxiaz, da bastontzin zemat urte izango diz hau izala obri sortzi bat, behian ganite hau barru hau, gero izen teilatu, barrixea ontxala, 4 bat, 5 urtero. Da beste lan, zergarri aipatzeko, zergarri garbintzenik horrek uste dut kanpo, fortxe modoa, pero pasako leku da, kamio eskina. Bai, hori beti eukido, hori pasu hori, ez da izai. Bai, gustora, txurrixaz beha. Gure pelagore barrixoku dala eta gubeko kaleku konsidereteaz, Nitxe goiko kalin parti euki, gubeko kaleko. Eurepek gau beti zatozko, zue beko kaleku sariek, muy bien. Gubeko kaleko eta zue goiko kaleko, jazta. Baina ondo, alkarri respetau eta posibizi. Eta urtin zemat mesatu egoten? Bueno, aurten egon diz, 5 hildizenak, 5. 5 hildizenak egon diz, 5 mesa. Da rezaixu 5-enak. Da gero beste bi, domekit, Santa Cruz egun 7 mesa. Bai, haixetako? Haixetako bi, bai. Haixetako gemoten dabe bat, antolatzaile bat, eta gero besti haitxikutze egun emoten da ostabe, hildeko guztixen izenin, beste eginonei badaude, listo. Abadi dispuesto oten da, eta gu posik. Ospatzeu eze egun noite, Eta nena, erromeixek egin? Bai, bueno, erremedixi. Hori gero gazte denporaku. Hor gure etxin taberniu da horra hurrin. Kaminu nahi txezan, erremedixi. Ia, hor zela isen. Biadrien zela iso horite, hor zela isen da horita. Gero jakotxik hasi zinin, hasi zin, gure etxik ezaban, ekan bisau hor txekan minu, namitxe etxikutzian aurrin. Karrera pe bai badaz. Pasakoin trafikoa itxiko intxedala urte bi, bakan bisau daz, ondo ipinitxe dugunez kanpo futbol bueltit, Urepel plazi, baraxe da erunde meti, baina beti itxen da Santakutze eguneku, bedonen donazinoi izaten da trofeo bat, hori bedonen kontutik paeten da, trofeo. Bai, trofeo bat, bai, zarixe moten dau,
hori bedonek ezertzen da, baina hori de toda la vida, Osea, existiten dago betitxik, etxikutzeko trofeu, ametxe urtete ban, da sartu horra estapotxan, baina oinea dauen trafikua zezilik, danak egetezi motoristak, eta bestit, bueno, benjaminek ezaban, zebetx, permisu eskatut ezaban, zauen hori, aber zebetx antzeatzu, datorren urtinan behiene antolotzen mau, gentiantzat, eta egoteko genti, gurasuk eta danak, eta zauk esan bizu zauzten, zauk nahiz posu bai, nik ez dut aintzen, nila itxe beste guztik aintzen da beta. Zauk esan. Zaban ondo behitxantzen matzu, horrek moteruk eta danak ejaute hauzela, mene leku txarra huela, eta bueno. Zun nahizun esan otzan egin, ingeu orduan ezaban han behien, 2 urte diz, hasi zilean. Ez bestelan, bakizu zepazen dezan, gaur etxinen bizete behen, amenen bizete behen, baten dispara hoitxe ban argixeak eta... Gure bizikleta karreri? Bai. Bizikleta karreri jaixe gorduko, de toda la vida. Gura etxe bizikleteru zen da, ereke bizikleta karreri niban, haitxikutzekut, useitzi da, ipinitxo hori, urte asko, ereke bizikleta karreri... memoriala, ointxe itxen da, kanterapena, eta zierrena, ez da? Da lehena, baina hori zeuen gura etxain kentzek, bai. Jesus, haitxe guri zala pentsaizu berrota 2 urte dizela eta asko beharina, haitxe guri zeuen karreri kentzek. Beste jairik ezpau eme karreri, erromeixi, hiri mintxek. Oskarrak eta badauko askoadruk eta eurek eitxe bena eta hori. Gaur lehenako jaixe pertonek konzentratzen zago? Bai, Berton. Berton, gaur etxindek, hau ati zabala etxikutzekut, ametxe, kaminu, orduan zeuen hori txurri bor. Baina, kabitze zin danak, nik ez dakizela kabitze ino, baina, dano kabitze zin. Bai. Da gero hasi ezin urte baten nolan karreri kabailuan, bai, horre kabailu, gero ze pasete ben, metxe zerkanzian, astu, gero ze, bai, gure mortik, atzetik, eta bedoni erremitxiei buelti moteko beste urte baten, baina lehenako jaixe famau ezin haitxekutzeko, zelik ez dauen trafikuaz da, dauen kompromisuaz da, bakizun kinde, da leko politxe, antolatute da, baina antzaleiko aurrinde, aztobitzeneko aurrinde, oso politxe da leku. Bueno, gu konforme, nire hori Benjaminek eskatuzten permisu, karreriana, eta zanotzan, desididu mizu sartuzten zanotzan amenezilik, jazten madizke jazeurek moteruk eta bestik eta hori beru, peniaz emuna ban, beko kala, bueno, ez da aurrinin, baina peniaz esan notzan, erun, jazta. Bai, zuzteko ordune, sentimentu da? Bueno, bai, ametxe usauen duen txiki-txiki eta karreri, eta, bueno, gero horre gaurina puntete zein, de gure itxe posik, dorsalak eta bestit, bueno. Dana da kanbixut, hori be kanbixau de. Listo. Zer den behar Ez ba. A ver, Jose Luis esan. Kartel hauena. Latin de euskera zauen hor kartel bat. Zer bitxan egon duzu? Ni horrek izan da benien, bedorren laguntasunaz, junaz. Joderut manus meaz, pedez meaz. Zuratu bertu nire eskuak eta nire horiek. Bai. Haundi baten, bai. Ez que, zazo baten gauza zarra izakuen emoten balixek, baina hain behitxu. Nin bale goz esatu garek, ez da? Baina... Horreta izan. Etxain. Poderus... Poderus... Meos. Poderus manus meaz. Etpedeo meos. Zulatut daukaz, neure eskuak eta oinak. Buruta zaneko? Kristo buruta zaneko izan? Ez? Kristo buruta zaneko? Hori ez da letreru. Bai, letreru hauen, latinin de gero erderaz, bai. Gero beste gauza bape, bai. Horrek egun santo uneguk eta baretxeko santo uneko ze zinoiak.
Onatxe bajatzen zindanak, igual zeure denboran beba inigo, igual, ez? Prozesinoi santukin, onatxe barrura arte, bajatzen zine. Egoi santu euni, badetxeko santu euni, ekarte ben, Amadoloretako sartze ben, bedorren aurra arte. Bedorren amazan ez, besti gelditzen zin kaminun bera, danak apostolu, bai, dana, onaxe, hor da eskurutza badaz hor, hori izetezan, baina izetezan hori ja famosu bai. Bai, danak, herri guztit, jentiai asko guzteteako, kaminun, bakotxik, orduan zegoen kotxe asko, eta gelditze zin, gerazizinin kotxi, imposible. Baina, eguen santu euni, Amadoloretako hori akordeten, ez saben bajatzen. San Jun, de Veroniki, da Jesucristo, da Amadoloretako ukarte ben gauko egumi ginen da zaten duz, etxik ekarten da Amadoloretako ba. Ordu nitxe bena, itxikutza zartu Amadoloretako, horretze beran aurra erunan, beran ama. Hilde ulak, bai. Amarute ben. Da gero beste prozesio bat dut esan Corpus Christi egun. Akort, ez azkizeliz? Ixe batza jute egin bastalotza. Ixe berdi. Ixe gitzenten dize biribiltxuk, ez da? Da bastalotzak berrekan otezin, da un eskatxek guran, venga, ixe batza. Daudanak forreteen duen ixekin. Da gero tortezin umetxuk, da arrosakin, da bota etxe ben horretxe botatotezan, da arrosa petalu. Da ixeaz, daudanak hau ontsi kuadru dana ixaz. Orduan ixek bastalotzako errekan otezan dago, danok ixe batza, gaztuneko amigu benga. Beste eskursinoa o beste prozesino bat dizutezan Corpus Christi honi. Zer batezan? Ba, prozesinoie. Prozesinoie eta honek aingeruke komuninoi itxe benak. Azkenen gurtitan elixan otezin espaldinez. Baina orduan biharren ez jazti. Komuninoi egin de hori izetezan, ez dilatxokin de larrosatxuk dana petaluk ekarrit, hasi izetezan beste prozesinoi Corpus Christi honeko. Bestik? Semagarren domek izeten da, semagarren eguen bat izetezan, orduan. Eguena izeten da Corpus Christi, asensixo eta Corpus. Zazpigarren azte santuan, zeigarren ero. Mitxuin zer ondo izan geuzak. Oinga, komodida da goiz geube. Mesi entzun deba, listo. Libre. Aldatute da, bai. Da, beste iztate akordetan holan. Ez erramaingo zerik, horrek errezaixuk eta horrezak grau ediz, deba. Ba, bueno, gure aldetik, izteko, segi horantxik... Bueno. Justina, urte hartata? Aldaun hartin bai, osik. Mitxi, ikusten dugu, txotxekin dugu zuela. Bai. Eta, eskerrik asko. Ez da eskerrik. Nahi zuen, zauei eskerrak.